Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusko ditugu ekuazio bikarratuak. Ekuazio bikarratuek horrelako forma dute. A izaber lau gehi B izaber bi gehi C berdin 0 forma dute. Hau da, izan behar dute izaber lau, gero berbi eta hemen izarik ez, bai? Ikusten dezutenez, beti izango ditugu berretzaileak hemen binaka, bai? Bikoitiak, bale? Badaude beste batzu direnak izan daiteke ere bai izaber 6, izaber 8 eta horrela, bai? Baina normalan dira izaber lau, bi eta 0, bale? Izarekin. Eta A, B, C, A, B eta C dira zenbaki errealak, Gogoratu, hau ezin dela 0 izan. Bueno, adibide honetan ikusten badezute, daukagu izaber lau, minus zazpi, izaber bi, gehi 10 berdin 0. Kasu honetan ja dena ordenatuta dago, bai? Gerta daiteke beti bezala alde batean, berdintzaren alde baten eta bestean, adierazpen algebraikoak izatea. Orduan dena pasa behar da eskerrera, bigarren mailako ekuazioetan egiten den bezala, bai? Bueno, hemen ekuazio bikarratu badaukagu, delako lau, izaber bi eta hemen ez dagoela isa, bai? Orduan, egin behar dugu aldagai aldaketa bat, bai? Bihurtu behar dugu laugarren mailako polinomioa hau, bihurtu behar dugu bigarren mailakoa. Orduan, nola egiten dugu hori? Badibidez, izaber bi honi deituko diogu z, bai? Beraz, izaber biren ordez jarriko dugu z, bai? Beraz, izaber lau zer da? Izaber bi dena berbi. Hau da, izango da z berbi. Izaber lau dagoen lekuan jarriko dugu z berbi, eta izaber bi dagoen lekuan jarriko dugu z. Bale? Orduan, hemen ikusten da, bihurtu dugula, bigarren mailako ekuazio bat. Beraz, aplikatuko dugu betiko formula, minus B plus minus B berbi ken lau AC zati bi A, eta hemen ikusten dezutenez, minus B, hau da, honen kontrakoa zazpi, plus minus, erro, B berbi, minus zazpi berbi da, edo zazpi berbi berdina da, bai, hemen beti positibo baterako delako, minus lau AC, A da bat, honen koefizientea da bat, eta C de 10, bai? Zati bi bider A, eta A da bat, bai? Beraz, zazpi plus minus, erro karratu, zazpi berrogeita bederatzi, minus lau bider bat bider 10 dela berrogei, bai? Zati bi bider bat dela bi. Zazpi plus minus, berrogeita bederatzi ken berrogei da bederatzi, erro bederatzi iru, zati bi. Beraz, hemen daukagu zaren balioa ditugu bi, z bat eta z azpi bi, beraz, zazpi gehi iru 10 zati bi bost, eta bigarren soluzioa, zazpi ken iru lau zati bi bi. Baina hemen ez dugu bukatu. Ez dugu bukatu. Bai? Zeren eta esan dugu z dela berdin izaber bi. Orduan gu gatera nahi dugu izaren balioak. Bai? Orduan zein behar dugu, ordezkatu, lehenengo z hau jarriko dugu z dagoen lekuan. Hau da, bost berdin izaber bi. Askatzen dugu ekuazio hau, berreketa dagona bestaldera erroa, eta izada berdin erro bost. Bai? Bigarrena, adibidez z2 hemen ordezkatzen badugu, bi berdin izaber bi. Beraz, isa bestaldera berreketa, erroketa bihurtzen da, erro bi. Beraz, laugarren mailakoa denez, lau soluzio izango ditugu. Plus erro bost, minus erro bost, gogoratu erroak bi soluzio dituela, hau da, izazpi bat, izazpi bi, izazpiru izango da, erro plus erro bi, eta izazpilau minus erro bi. Bai? Beste adibide bat hemen,
isa berlau ken bat berdin 0 adibidez, ekuazioa, bai? Hemen aldagai aldaketa egiten dugu, isa berbiri esan diogu, deitzen diogula z, beraz isa berlau da z berbi. Beti isa berlau izango da z berbi, kasu honetan bezala. Beraz, z berbi ken bat berdin 0. Bestaldera bata pasaz, hemen ez dugu aplikatu bigarren mailako formula, zeta hemen hau ez da osatua. Orduan, zuzenean hau pasa dezakegu bestaldera. Z berbi berdin bat, eta berbiren kontrakoa da erroa. Beraz, bi z ditugu, hemen bezala, beti daude bi z, soluzio bezala eta lau isa, hemen z, orduan, lehenengoa da plus erro bat, eta erro baten beste soluzioa bada minus bat, bai? Hemen ikuste zute, aplikatu dezakegu, zuhaitz bat bezala, bi adar jartzen dugu, eta hemendik esaten dugu, beti aplikatu behar da beti z-aren balioi erroa, bai? Orduan, lehenengo soluzioa da erro bat, bai, dela bat, eta beste soluzioa da minus erro bat, dela minus bat, bide hauetatik, bai? Kasu honetan, hemen aplikatzen badugu erroa z-ari, karo, zenbaki negatibo baten erroa ez da existitzen, bai? Bai positiboan eta bai negatiboan erroarekin, bale? Orduan ez da existitzen soluzioa bide honetatik. Beraz, ekuazio honek izango ditu bakarrik bi soluzio. Bat eta minus bat. Bale? Hau da ekuazio bikarratuei buruz jakin behar dezutena.